Laugarren laua, lau B entrega honetan, adimen artifizialarekin ebaluazio tresna baten sorrera nola egin dudan azalduko dut. Nire kasuan, hezkuntzan ohikoa diren aplikazioetan oinarritutako ebaluaziorako tresna baten sorrera azalduko dut, konkretuki Big Datako modulu batentzat nola sortu aurre ebaluazio bat, izango litzateke kasu honetan, eta aurre ebaluazio hori Moodle barnean sartuko nuke gero. Alegia erabiliko nuke adimen artifizialeko tresna bat aurre ebaluazio baten sorreran laguntzeko, eta gero tresna horrek utziko dit prestatuta aurre ebaluazio hori zuzenean Moodlera importatu ahal izateko. Orduan, badaukat prestatuta hemen nik adimen artifizialarekin izan dudan hartu emana aurretik, eta horri emango diot orain martxa, ia ikusten dugun hemen. Orduan, hemen nire kasuan erabili dudan adimen artifizialeko tresna ChatGPT izan da, eta hasiera batean azaldu diot nola sortu nahi dudan Big Data aplikatu modulurako aurre ebaluazio bat. Horretarako nik kontekstu pixka bat eman diot, hasiera batean, esango diot, lanbide heziketako irakaslea dela, eta galdetegi bat sortu nahi dudala. Orduan, hartu eman horretan, pixka eta horretatuko dut hemen, helburua datuen biltegiatzea eta analitikaren munduan duten aurre jakintzak ebaluatzea. Orduan, nik ematen diot nondik nahi dudan joatea. Garrantzitsua da adimen artifizialeko ikasi dut bezala, ez da adimen artifizialeko tresnarekin ibiltzean, azkenean irakaslea geukara eta laguntza bezala erabiliko ditu, baina azken iritsia beti guk izan behar. Orduan, hemen ematen dizkit emaitza batzuk, eta nik irakurri dut gainetik, itxura ez dauka txarra, baina nik badauzkat nahi berezi batzuk, ez da, eta hor esaten dio, kaldera irekiak mugatu nahi ditut, ez da, nik nahi dudana da, aurre ebaluazioan modu askar batean egin, eta nahi dutena galdera erantzulea izan dadila dena test moduan, eta ez galdera irekirik. Orduan, eskatzen diot, ordezkatu ditzala, galdera irekiak beste batzuengatik. Orduan, ematen dit, bigarren proposamen bat, aurrekoan oinarrituta eta nik emandako zuzenketekin, barkatu, nire irudia ez da ikusten hemen. Eta irakurri behar dut tentuz berriro esan didana, eta nahiko nuke hori bai datu analitikari buruzko pare bat galdera gehitzea, eta hori eskatu diot. Eta orduan berak esango dit, datuen analitikara nola nik neure kurrikulumean nik prestatutako programazioan datuen analitika ere ematen dudan, hori buruzko ere beraien jakintzak edo nahi nituzke ikusi, ez da. Orduan, bota dizkit beste galdera batzuk. Eta oso ondo dago guzti hau, irakurta edukia ja nahiko kontentu ez, nago, horrekin, baina nahi dudana da Moodlera importatzeko, zuzenean importatzeko aukera izatea. Beraz, hori eskatzen diot orain urrengoan. Mango aldi dazu Moodlera importatzeko formatuan. Hau eman didazun, testu bezala eman didazun hau. Beste formatu horretan emango azan irak. Eta berehala, pentsatzen darrai, eta emango dit emaitza bat, pixkat itxauten dugu.
hemen esaten dit, ChatGPT-ko saioa hasita egon behar dela, eta Python programa bat eskaintzen dit. Esaten dit, Python programa hori nola erabili ere bai, importazio hori egiteko. Eta orduan esaten dira, bueno, bale, utzi dezagun XML hori alde batera. Eta GIFT, beste formatu batean, GIFTA formatu, ez, ja, XML izango litzateke Moodleen formatu, barne formatu bat, berea dena bakarrik, baina GIFT da galdetegiak eta sortzeko formatu bat gehiago erabiltzen dena, ez da interoperabilitaterako errazagoa izango litzatekena, eta berak eman dit formatu hortan, orduan nik fitxategi hau edo testu kopiatu dezaket, eman dian GIFT formatu honetan, eta fitxategi bat sortu. Eta azkenik fitxategi hau sortuta daukadala nire ordenagailuan, hau importatu ahal izango nuke Moodlera. Orduan, banoa nire Big Datako aplikatuko Moodleko kurtsora, eta hemen, esaten dut, galdera banku bat nahi dut, importatu nahi dut galdera banku bat, eta importatu nahi dut, sortu berri, adimen artifizialaren tresnaren laguntza sortu berri ditudan galdera horiek. Orduan, emango diot kategoria bat sortuko dut, denak ondo multzokatuta izateko, eta gero nik erabili ditzaket kategoria honetako galderak aurre ebaluazio honetarako, eta gero baita ere etorkizunean erabili ditzake beste galdetegi batzuk sortzeko. Ondo etiketatuta izan ezkero, ondo kategorizatuta izan ezkero, galdera importazioak, asko erraztuko zaigu etorkizunean, galdera hauek toki ezberdinetan erabiltzeko aukera hori, ezta? Eta importazio ere eman dit, hau da importatuko duena, eta dauzkat galderak eta importatuta. Eta ikusten baldin baditut, hemen daude, galderak beraien erantzunekin, eta horrela bukatuko nuke tresna honen sorrera, ebaluazio baten sorrera adimen artifizialen laguntzarekin, eta bera nola importatuko nuken Moodlera. Bueno, parkatu, importatu ditut galdera bankura, baina orain halko nuke sortu, azken pauso izango litzatekena parkatu, galdetegia sortzea. Sortu denezake galdetegi orain, galdetegi utza, galdetegi honetan ez dago galderarik, lehenik sortuko du galdetegia, eta ondoren importatuko ditut, kargatuko ditut importatu berri izan ditudan galdera horiek. Gehitu galderak hemen, eta orain emango diot, nahi dut gehitu, baina galdera bankotik nahi dut gehitu, zeia galdera bankoan badauzkat galdera horiek importatuta, aukeratzen dut zein den nahi dudan kategoria hori, eta hemen emango diot kategoria, aukeratuko dut kategoria, hor daude zei galdera horiek, kargatuko ditut, eta hor da, orain aukeratuko ditut zei galdera horiek, eta kargatuko izkit zei galdera horiek, sortu berri dudan aurre ebaluazio galdategi honetara. Eta hori izan da guztia. Eskerrik asko.